esker, Gabon, Bananas, Donostiatik, hau pasaniko jaiak, hauen dio.
Mi esker. Mi esker. Bueno, esan dakoa bananaz geha, Donostialdetik. Besarka ondina Saniko jai batzordeari, ona etortzeko gonbita eta hain ongi etorri eta albondiga eharrak eskaintzagatik. Hau bazuek, konpainia guztia, esker berezi bat ere Leiotikaneko lagunon berriei, Aupa Borja eta Nano ere eskua botatzatik tekniko lanetan. Hasierri ere bai, grabazioagatik eta haupa zuek, kistona gozatzen nahi ga, ea zuek ere hortxe zaudeten. Besarkada bat. Amarkadari nahi gabe, esan agur, egin hore. Bideak topatu ditut, une formalitza.
esker. Diren bazter, aztu diren aran, badauda epel bat, negu gau hontan, da nola irakurri, uki ez ditena, atzera begiradan, bihurtu zarena. Bueno, esan bezala Donostiatik gatoz, ez txistu hain, porque nahiko dakau guk gure hiri puta aguantatzen. Hori da. Urrengo abestia bizi dugun, ez dakit nola esan. Turismo eredu, hiri eredu, kapitalista, anti-euskaldun, nazkagarri horri egindako abesti bada, hiriak ez du barkatuko izena du, disko berrikoa. Apa zure. Dute
Bueno, esan bezala oso eskertuta, enaiz luzatuko eskerrak ematen, baina guretza berezia da, ja kanak ditugu, 40 urte inguruan gabiltza, 1000 taldetan ibilita, eta Bananas bada jende berria ezagutzeko, ez dakit nola esan, talde eta proiektu berezi bat, oso eskertuta hemen, Saninazio auzo earrontan jotzeko aukera batik, haupa zuek, haupa jai batzordea, egin diguzuen harrera, eta zuen lan guztia. Hoxe, gure diskazo berria aurkezten nahi da, hortxe dago salgai, friki bat balima dagoela vinilua nahi duguna eta kamisetak badazkagu, eskua bota nahi dugu nahi. Eta hoxe, oain abesti zar bat joko dugu, eta intro berezia ingo diogu baina. Solfamidas. Jakin kaosik handiena hemen beti isia da. Ezek mina merezi aldu pentsa zen hasi nahi. Haupa Saniko jaiak, haupa zuen. Mi esker. Ondo zaudete? Bai. Arduratu pixkat. Una besti berri bat, gure errekak nola diskazokua. Musikaren munduan askotan helburuak ematen dute urrutirakoak direla, geroz eta jende gehiago hori dela gailur bat, argi daukagu gure ibilbide pertsonalean guk ahalik eta gertuen iritsi nahi dugula,
gaur bezalako tratua jasotzeko gizatasuna duten jendearen gana. Zorionez ala izan da gure bidean, gaurko ere ez da salbuespena, beraz oso eskertuta eta beste honen izena alik eta gertu da, hori dela eta. Eta gertuen iritsi nahi nuke bidean, tokia bilatzen jakin lekua aldatzen denean, une txiki bat izan haunditzen doan utxunean, begira den iztegia zurea aurkitu Arigan laizaz Bazen Erabakien Aukeran Erantzurik ez Galderan Zaiatu arren Gabitu ezinik Zaiatu arren Gabitu ezinik Bizia zan Gatu aretan Gatu aretan Nik alik eta gertuen iritsi nahi nuke iritsi nahi nuke bidean. Bueno, besarka da izugarria lehen esan dut, baina gora Leiotikan talde puska, talde izugarria, baina jende hobia, eskerrik asko materiala utzi, zera Frank Sinatran mikroestan daue, bai? Ke nivel. Eta batez ere zuen gizatasunatik, haupa Leiotikan, txalo bero bat behintzate bai. Eskerrik asko Iraide eta Alain ere bai, haupa zuek. Azal bat urdina antzeko baten bila begiekin idatzi eta erraiekin kantazazu esan zeridak arratsalde hartan oraindik ez dut ahaztu
Mi esker, bagoaz pixkanaka bukatzen. Bueno, abesti hau bizitzan hartzen diren pauso eta norabideen inguruko hausnarketa txiki bada. 40 urteren bueltan ez da erresa talde batean aritu eta kontzertuak jotzea. Etxean uzten ditu guztienen pazientziari dedikatutako abesti bat. Aupa Leire. Umiak ta zea. Zure gozea ezin badut ase ahulduko nau izan behar horrek oikoa deritxura badu ez da epen zutondo zena bion arteko honek ukitzen hau eraiki dugun honek mantentzen hau hemen biharra zenek jakin nahi duke gau irriz jatzi tristura hau zure gozea ezin badu ase ahulduko nau izan behar horrek oikoa deritxura badu ez da epen zutondo zena Ubatarako jakin beharra dugu ba sarri hori hau berdin ez berdintzen aian biharra zenek jakin nahi duke gau irriz jatzi tristura hau Ta norabidea hain da gure galbidea Ta norabidea hain da gure galbidea Ta norabidea Aida, gure guzti hori alboratzea Da norabidea Obera alboratzea Gure galbidea Gure desbidea Solazo. Bueno, ja txapasko sartzen nahi naiz, baina hoxe. Oso eskertuta gaudela, bananas gea, gure CD-a, viniloa eta kamisetak ordazkazue. CD-a ez, viniloa barkatu. Vinil. Kaseta, ostia, badenin, baina ja, agortu. Eta hoxe, haupazuen festa giro sano hau, bi abesti gatzen zaizkigu eta gero lehiotikan, mila esker benetan, bihotzez. Bananas, Donostitik, haupazue.
Luis Canas. Bueno, esan dakoa, abesti bakarra dakau, mi esker, hau pazuek eta egongo gea bide eder hontan. Ulia gure abesti puskakin goaz, esan dakoa. Norbaitek gure proiektua babestu nahi badu, hortxe gure merchandisea eta besarkada handina saniko jai batzorde gizatiar eta sano eta euskaldun nahi, apaztuek. Hurrengo arte. Aguaz, hurrengo arte, apazuek. Woo!
esker, apaztuek. Urren arte.